Beraz aurrera egin daigun elkarri emanez laguntza. Egiten dute gordetzen ditugun argazkien truke, une kaskar, jez egiten dute simurtzen gaituzten argazkien truke. Salvadorren mintzoa, sound system! Sound system! Iriko hauso xumean dugu gure pertsonaia burutapen eta murgildurik, atzedenik, ematen ez dioten arazo irten bideak, bilatu nahiak, bilatu nahiak. Gimendu. Erraz ahaztuko laboak zuen diztira. Ez da Fernando Amezketarrak sortu ohi zuen ikusmira. Azken atzauela bertsorik sakonena. Inoiz